Denboraldiaren azken berrien atala daukagu orain, eta horretarako beti bezala nire aurrean Borja Arbós. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Zer moduz, nola hartu duzu denboraldiaren azken programa hau, zeintzuk dira zure... Sentimenduak, ze feeling daukazu, konta idazu. Bueno, nahiko berezia uste dut izan dela denboraldi hau, nahiko zenbaki biribilekin. 13. beti dela zenbaki bitxi bat, egiteko 13. denboraldia. 350. edizioa, eta kasu honetan 360. Bueno, zenbaki honak dira, zenbaki nahiko potoloak baita ere esan behar da, jadanik denbora asko daramagu programa hau egiten, eta bueno, ni baino gehiago. Bai, bueno, hiru denboraldi gehiago ez dira, beste, hau orduan izan da nire 10. denboraldia. Egia da. Bueno, ez 9. uste dut. 10. lehenengo hiruak egin zenituen zu, eta 4. agertu nintzen ni bakarrik 2 edo 3 programa desberdintasunarekin, orduan... Bai, hori... Hiru programa kanpo uste, hau da 10. niretzako? Bueno... Niretzako da edo ez daki, zenbakiak egin behar ditu. Programa gehitu edo. Bai, 10 urte hemen. Bai. Nara batzagu. Bai. Horrela da, eta zenbat hauze ikusi ditugun programa honetan. Ez dugu erreflexionetan sakonduko, zergatik ez, denbora daukagu eta gaurko berriak ez dira izango... Denbora badaukagu, baina eske gai guzti hau galderara bideratzen nago. Galdera hori ja bukaerarako utziko dugu hori intriga bukaera arte. Bitartean beste gauza batzuk kontatu ditugu. Adibidez, hasieran komentatu du gero elkarrizketa bat izango dugula Euskal Jak ekitaldean grabatutakoa, eta, bueno, baita ere, komentatu dezakegu ekitaldiari buruzko esperientzia orokorra pasaden ekainaren 23 eta 24an Olarainen ospatu zen ekitaldia, eta bueno, ekitaldi egia esan da oso interesgarria, eta bere ambiente propia, ni egia esan da, lehen aldiaren urtea da ekitaldi hau bizitatzen dudana, eta ez dut orain arte horrelakorik ikusi. Hau da, ez da guztientzako ekitaldi bat, segurtasunari buruzko ekitaldia da, baina ekitaldi oso teknikoa da, ez da publiko orokorrera bideratzen den ekitaldia, eta gainera, orokorrean ambiente nahiko ona, hori, elkarkidetza ambientea daukan ekitaldia. Gainera, jarri zuten hitzaldi oso interesgarria, Flipper Zero aparatua egiten duen enpresaren presidenteak eta sortzaileak egon zen hor, zer egin zuten edo nola bideratu zuten produktuaren hasiera kontatuz. Claro, gauza batzuk kontatu zuen, ez direnak oso publikoak eta ez direnak argitaratzen. Horrelako ekitaldietan segurtasunari buruzko gai oso konkretuak jorratzen dira, eta hitzaldi ia guztiak ez dira grabatzen. Pizkat grabatu genuen hitzaldi konkretu batzuetan, baina uste dut eduki osoa ez dutela inoiz grabatzen, baita ere, segurtasun ambiente hori sustatzeko. Orduan, kuriosa izan zen hitzaldi hori, espero genuelako eduki teknikoa izatea beste batzuk bezala, baina kasu horretan enpresa eta finantzei buruz basikoki azaldu zuen, bai. Eta hitzaldia bukatu zenean, 2 Flipper Zero sosketatu zituen, bata
gaizkak hartu zuen. Bai, ja ikusi dut streaminga Orduan hackerrak bihurtu gara Orduan bai Flipper Zero egun batean daukagu, ez dakit zertarako erabiliko dugun, baina bai Flipper Zero streaming bat egiteko Bai, streaming bat egin bagenuen, baina zertarako erabiliko dugu zu streaming hori ikusi baino lehen suposatzen dut ikusi zenula bideoren bat gailu horri buruz edo Ni bai pizka bat ikerketa egin nuen zeren Flipper Zero ez nukan ideiarik bez zer zen, orduan ikusterakoan Flipper Zero probatzen dugu, eta ze? Bai, pizkat ikusi nuen ze egiten zuen gailu horrek, eta gaikeko mando unibertsal baino gauza gehiago kontrolatu alduen gailu bat, baina mando universal kontzeptua pizka bat ez da guztiz ondo, ez du guztiz ondo definitzen, baina bai ideia bat ematen dizu zer egin dezakena. Bai, azkenean gailuak berak irudi bat jarriko dugu bideoan, gailuak berak egiten duena da Tamagotchi bat ematen du. Tamagotchi bat deselakoa, eta gainera daukan software basikoa edo MP3, gogoratzen duzu nola ziren MP3 orain dela bai, gainera 15 urte hori galdetu genion gaizkak de hecho, esen sosketa bat izan zen, galdera bat egiten bat zenuen, tipoak ematen zizun aparatua bi zeukan eta bi pertsona egin zituzten galderak. Orduan, gaizkak galdetu zuen zergatik daukan diseinu hau eta tipoak kontatu zuen MP3 zaharra eta garaje mando baten horrelako mezkla bat egin zuela eta horregatik dauka diseinu hau. Eta Flipper zergatik, gustoko duelako pelikula? Hori ez genuen galdetu, baina egia da pantailan agertzen den pertsonai Flipper zen pelikula edo seria? Ni goratzen dut Liberada Willy, baina Flipper... Uste dut pelikula zela bai. Bueno, tontakia. Pertsonai hau, delfin bat dela, gidatzen dizu aparatuaren ezaugarriak bari ezagutzeko eta nahiko interesgarri eta bere izen propia dauka eta joku bat bezala bideratzen du hasiera prozesua eta orokorrean hau da, esan duzuna aparato, seinale inalambrikoak hartzen dituen aparato bat, seinale horiek aztertzeko eta teknikoki ditzen den pentesting egiteko, adibidez jakiteko zure etxearen zerradura inteligente hori seguroa den edo giltzak klonatu aldiren edo ez Bluetooth baita ere badauka, wifiak ere aztertu daitezke gailu honekin, orduan aukera asko dauzkan gailu azken finean eta, oso niretzat pertsonalki oso interesgarria. Orduan, hori izan zen, azkenean, izen potoloa, ekitaldiaren izen handia, baino ekitaldiak berak niretzat interes handia daukan ekitaldia, esandakoa, segurtasun arloan murgilduta basaude. Ez basaude arlo horretan murgilduta, bagian zaila egiten zaizu hitzaldi batzuk ulertzea, baina orokorrean ambiente ona eta ekitaldi interesgarria, pertsona teknikoentzako. Eta orain berri buruz hitz egingo dugu. Menuan gaur Borja daukagu NFC, enplegua daukagu ere. Erdian ere mistura bat egin dut bi berrien artean pizkat horrela startup teknologikoi buruz hitz egiteko. Telefono bidezko spama
buruz ere hitz egin dezakegu, eta Europar Batasuna daukagu, orduan, esaidazu, zein nahi duzu komentatu? Beitu, hasi zarenez berri edo kauzunetan ekitaldi tekniko bati buruz hitz egiten, berri teknikoa aterako dugu eta NFC-ari buruz hitz egingo dugu. Vale, komentatuko dugu orduan, NFC teknologiak indartsuago egingo dela, NFC Forum dela, estandarra egiten duen erakundeak hemendik 2028ra egingo duen ekimenak iragarri diktu teknologia hau karga potentzia handiagoa emateko, irismen handiagoa izan desan eta kontakturik gabeko ordainketak hobetu ditzen. Hitz egiten dugunean, karga potentzia handiagoa ez du esan nahi NFC bidez gaioak kargatu ahalko diren, baizik eta NFC erabiltzen denean energia gehiago transmititzea, edapen gehiago, alkantze gehiago izateko. Zehazki, NFC aririk gabeko potentzia handitu nahi du, watt batetik 3 wattera iritzi dadin, eta baita ere egungo distantzia 4 eta 6 aldiz gehiago izan dadin. Azkenean kontu guztia, mugikorrearen ordainketak hobetzeko eta mugikorrak ere salmenta puntu gisa jardun ahal izatea da asmoa, dozein pertsonak edo enpresak horrela erabiltzeko. Gogora dezagun NFC letra hauek ez badituzu inoiz entzun, ja asko erabiltzen dira, baina NFC ingelesez Near Field Communication esan nahi dute. Horrela. Hau da, komunikazioa oso gertuago dagoen gailu batetik bestera. Normalean NFC estandarra edo NFC bezalakoa erabiltzen da lehenik eta behin ordaintzeko txartelekin, hau da, zure kreditu edo debitozko txartela daukate NFC edo txip horretako bat, DNI elektronikoa 3.0 azkenengo modeloetan baita ere da dauka, eta adibidez garraiorako txartelak baita ere daramatzan urte askorekin, ez dakit zenbat gutxienez 10 edo 12 urterekin, ordaindu ahal duzuela bakarrik txartela gainetik pasatu kantzeladora batengatik. Orduan, sistema horrek esan dugun bezala hobetu nahi dute eta azkenengo belaunaldietan ez duzu txartela fisiko bat beharrik, hori esan dudan guztia egiteko, baizik eta txartela hori txipa, hau da, azkenean txarteloi txip dauka, txip hori jartzen dute zure sakelako telefonoan edo mugikorran eta ping pasatzen duzu gailuaren gainetik eta horrela ordaintzen duzu. Orduan, hori hobeto nahi dute, lehenik eta behin hori esan dugun bezala ordainketak hobeto egiteko, eta bigarren puntua zu kontatu duzuna, eta baita ere nahiko interesgarria da, batez ere komertzioentzako edo enpresa txikientzako ordainketa barkatu ez ordenagailua, ordainketa mugikorrak onartu nahi dituztenak, baina datafono bat ordaindu ez nahi dutenak, hau da, datafono bat ala nola dirua kostatzen du edo erostea edo alokatzea, eta hori noski arazo bat da ordainketa horiek onartu nahi badituzu. Datafonoen kontuarekin arazotxo bat dago, azkenean datafonoak existitzen jarraitu behar dute, batez ere NFC, ia txartel guztiak NFC badaukate, baina hori funtzionatzen ez duenean, edo erabiltzaileak esaten duenean teknologia hori ez duela erabili nahi, Visa eta Mastercard behartzen dute beste modu bat egotera, eta beste modu bi horiek irakurtzen duena txipa eta banda magnetikoa. Orduan, horregatik datafonak existitzen jarraitzen dute. Etorkizun batean txipa eta banda magnetikoak enduko gutxienez banda magnetikoa bai. Txipaka agian ez, baina banda magnetikoa ja nork erabiltzen du. Claro, orduan txipa mantentzen badugu, printzipioz pentsatzen badut, ez dakit txartel azkenengo ateratzen diren txartelak banda magnetikoa daukaten. Badaukate? Bai, ni ez daukat duela gutxi zorroa justo hemen daukat eta ikusi nahi dut nire kabuz, barkatu, hemen justo programaen erdian, baina bueno, ez naiz asko mugituko, Ez que ikusi nahi dut, banda magnetikoa, bai, badauka.
Pentsatzen nuen ezetz, baina badauka, hemen jartzen du. Kolorezkoa egiten dute... Baina ez dirudi banda magnetikoa, baina bai, banda magnetikoa da. Ez erakutsi zure txartela. Ez neukan asmorik, baina bai nire kabuz konprobatza. Bueno, hori esan duzun bezala, bai egia da, gutxienetariko kasuak direla, normalean jendea ja ordaintzen du NFC-aren bidez, noski, mugikorraren bidez ordaintzen baduzu, ez duzu chip, ez duzu banda magnetikoa, bakarrik NFC. Eta ja txartel fisikoarekin ordaintzen baduzu, bai, datafono batekin noski bestelako aukerak badauzkazu adibidez, txipa pasatzea edo banda magnetikoa. Claro, hori izango da niretzat kontu honen arazoa. Hau da, NFC nagusituko da? Bai. Bueno, nagusitu da ja, bai. Horrela da. Baina datafonoa horrela kontzeptu bezala ez da desagertuko. Gero eta txikiagoa eta gero eta agian multifunzion izango da, hori egia da, adibidez, azken urteetan Sabadell edo Laboral ematen dituzten datafonak ja ez dira horrelako tramankulu handiak, dira ia mugikor bat, gainera Androidera ematen dute, hardware pizkat berezi batekin. Eta denda askotan orain erabiltzen dituzte tabletak, eta datafonoa bera egia da badaukatela, baina da horrelako karratutxo bat, txartela sartzeko aukeradekin, eta zenbakiak pina jartzeko aukeradekin. Hori da, nire ustez banda magnetikoarena ez du asko iraungo, eta txipa irakurtzekoa, bueno, ikusiko dugu, baina eske oso kasu gutxi dira, eta ez badira errentagarri izatea, komertzio txiki bat bazara, eta aukera bat hartu behar baduzu, datafono bat dirua kostatzen du, edo hau nire mugikorrekin egiten dut, eta ez du dirua kostatzen, barkatu, baina 5% edo ez dakizen bat, portzentai bat, gutxienetariko portzentai bat, hor utzi beharko dut, ziren ez da... Claro, nire kontua da hori ez dela posible, teknikoki bai NFC baina horiek kanpoan geratzen dira, bai. Baina hori konkretuki txartelak txartel fisikoa. Claro, txartel fisikoa erabiltzeko ez dela posible izango, azkenean zu Visa edo Mastercard onartzea nahi baduzu, txipa ere, txipa dauzkaten txartelak onartu behar dituzu. Hori da, sistema hori horrela funtzionatzen duelako. Orduan, bakarrik NFC ordainketak egiteko, agian, garraio sistemetan eta bai, argi dago, baina kredito edo debito ordainketetarako uste dut ez dela horrela izango etorkizun motz batean. Venga, horrengo berria, enpleguari buruz hitz egitea nahi duzu? Venga, enpleguari buruz. Guazen, komentatuko dugu informazioaren eta komunikazioaren teknologien sektorea 2023an hasi dela 653.500 profesionali enplegua emanez. 2020ko urtearekin alderatzen badugu, hazkundea izan da 19,8koa. 19,8koa. Aurre ikusten da eraldaketa digitalarekin lotutako teknologietan eta zerbitzuetan egindako inbertsioa 147an hasiko dela 2023tik 2026ra bitartean. Datu hauek Bas Fundazioaren eta Madrigo Unibertsitate Autonomoaren Fundazioaren 5. enplegagarritasuna eta talentu digitala azterlanetik ondorioztatzen dira. Esan dugun bezala, datu potoloa dira 650.000 pertsona gehiago sektorean, baina baita ere azterlan honek azpimarratzen du Espainiak duela 20 mailako ikasketak dituzten espezialisten tasa handiena Europar Batasuneko herrialde handien artean, 182 eta uste dutela ere enpresek gutxi gora bera 115 enplegu gehiago sor lezakete profil egokiak
eta erabilgarriak baleude. Hau esan du Javier Latasa, Bas eta Bas Fundazioko CEO eta presidentea. Bueno, hor usten dugu datua, konkretuki bai egia da, azken urteetan igo dela enplegu honen eskaera, eta agian esain beste eskaintza, zeren eta azkenean zen motatako profil teknikoak dira eskatzen diren batzuk baino gehiago, eta, bueno, programazioa edo azken urte honetan inteligentzia artifiziala edo garatzeko edo horrelako gauzak pizka bat hobeto ulertzeko eta teknologia hori batez ere aplikatzeko, zen adimen artifizialari buruz hitz egin dugu asko eta berri asko uzten ditu, baina azkenean momentu bat heldu behar da non bitxikeria aplikazioa bihurtzen denean, eta teknologia horiek erreminta eta prozesuetan sartu behar izan direnean, eta bueno, bakoitzak, enpresa bakoitzak kasu honetan aurkitu behar du bere moduan, nola integratu adimen artifiziala daukan potentziala edo erremintak bere prozesu orokorretan. Sektorean ere dagoen beste arazo orokorra eta gainera urte askotan jorratu dena izan da soldataren kontua ere. Bizkaian konkretuki horrekin gatazka handia dago, konkretuki Bizkaiko konbenio bat desagertu zelako eta bar, baina orokorrean sektorean gutxi ordaintzen da. Gauza konkretu eta momentu honetan ez dago hitzarmenik edo? Momentu honetan Bizkaian, kontua da oficinas y despachos hitzarmen hori desagertu zela Rajoyko lan legearen reformarekin, aldaketarekin, eta hortik ez dute akordiorik egin, ordun aplikatzen den hitzarmena da estatukoa. Eta estatuko hitzarmenean nahiko gaizki ordaintzen dira profil asko. Egia da adibidez programatzaileetan normalean enpresek bilatzen dute soldata on bat ematea, bestela ez duterako profesionalak topatzen, baina orokorrean soldaten arazoa badago sektorean ere, eta hori uste dut esan beharrezkoa da. Horretaz aparte, guztiz adoz ikerketa honekin eta teknologien sektoreak orokorrean gora egingo du hurrengo urteetan enpresek ere soldata honak ematen badituzte eta hezkuntza orokorrean espezializaziora bideratzen bada. Horiek biak eman behar dira aldi berean sektore hau aurrera egiteko. Urrengoa uste duzu izan behar dela telefono bidezko spama, adibidez? Bai, ja momentua kontatzeko dela. Kontatuko dugu orduan ekainaren 29an telekomunikazioen lege orokor berriak ezarritako egunean, baimenik gabe salmenta deiei amaitzea amaiera emango dela. Hala ere, oraindik hainbat arrazoi daude enpresak deitzen jarrai diezaguten. 76 artikuluan, lege honen 76 artikuluan, azaltzen da eskubidea esartzen dela nahi ez diren deiak ez jasotzeko merkataritza komunikaziorako non eta erabiltzaileak ez duen aldez aurretik baimenik ematen. Hau da, gakoa, azkenean uste dut bizkat irreala dela pentsatzea lege honek merkataritzarekin amaituko duela, batez ere kasu askotan onartzen ditugulako baimen batzuk eta haien artean horrelako deiak egiteko baimenak eta gure datuak partekatzeko baimenak. Hala ere, bi kontu daude limitazio edo kontu, debeku honetan, aldez, parte batetik, interes legitimo ditzen den aukera hori, hau da,
baimena eman ez dugun arren, interes legitimo hori badago, kasu batzutan enpresa horiek deitu ahalko dute, eta batez ere puntu hau zalantzak ez sortzeko datuak babesteko Espainiako agentziak zirkular bat argitaratu du boen aplikatuko diren irizpideak azaltzeko. Deiak behera joango, dei komertzialak, salmentarako deiak behera joango dira, ziurrenik. Oso kantitate handian. Eunetik zerora ez. Eunetik zerora ez. Egia da jende asko, bere bizitzan, pizka bat, nola esan, ez du dei hori jasotzeko naia. Hau da, deitzen diote eta esaten diote, ez dakize produktu, ez dakize gauza, ez dakize enpresetik deitzen dizut, salmenta bat egiteko. Eta kasu askotan, badago, jendea, bizka bat harto bukatzen duela, eta esaten duela, ez dut horrelako dei gehiago jaso nahi. Eta horregatik baita ere existitzen da lista Robinson, edo Robinson izena daukan lista, hor, suposatzen da, jendea apuntatzen dela, horrelako deiak ez jasotzeko. Gero ja realitatean ez da hainbeste gertatzen. Orduan, lege honek zer egin nahi du? Pizka bat araudia kontrolatu gehiago. Hau da, zuk esan duzun bezala, enpresak ez badokate kontsentimento espreso eta previo, hau da, aurretik daukasun konsentimendu bat, ezin duzu deia egin. Baina, zuk enpresa horren ez edo zer onartu baduzu eta ez dakizu zen kasu askotan irakurri eta onartu dut baldintza orokorrak, katapun. Zeintzuk dire, ez dakizu. Hor jarri aldute zuk onartzen duzula dei komertzialak. Eta gero interes legitimo horren gauza. Ez da, beraien bezeroa izan naiz azken 12 hilabetetan eta hortik ateratzen dute zuk esan duzun bezala boen agertuko den irizpide horiek datuak babesteko Espainiako agentziak argitaratu dituenak, eta esan du, aldez aurretik bezeroarekin harremana izan behar duzula, bai, eta eskaini nahi duten produktua edo zerbitzua aurrez aurretik kontratatu genuaren antzekoa izan behar du. Hau da, zu konpainia hortik kanpo jun bazara beste konpainia batera, hau da, beste eskaintza bat eta agur zuberoa, eta urrengo 12 hilabetetan agian, dei bat jasotzen duzu, esateko, kontraoferta. Claro, hori zen, honen eredu argia. Ni Euskalteleko bezera izan manaiz duela 6 hilabete eta hortik beste konpainia batera joan manaiz, zerbitzu hobea edo presio hobea ematen duelako. Urrengo urte horretan, hau da, hemendik urrengo urtera edo aldaketa egin dudan momentuktik urrengo urtera Euskaltel deitu aldit esan ez begira oferta bat eman nahi dizut, badakigu zerbitzu hau kontratatuta zeneukala, orduan eskaini nahi dizugu zerbitzu hau presionetan. Horretarako da deia, kasu horretan irizpide horietan sartzen dira nahiko ondo. Zer dei edo dei mota ez dira gertatu behar hemendik aurrera? Adibidez, deiak non ez diren ondo identifikatzen, eredu tipikoa da, te llamo de tu compañía de teléfono. Zein da, nire telefono kompainia. Osea, ze joku da, hau, batzutan ez dira merkataritza baizik eta phishing saiakerak edo estafa telefonikoa. Batzutan ez dakigu non jarri muga ere. Orduan, klaro, normalean dei horiek ez dituzte enpresak berak egiten, baizik eta erdian dauden komertzialak, orduan komertzial horiek suposatzen da ez dauzkatela datu horietarako horietan bezeroan edo izan ziren bezeroan datuetan sartzeko aukera, orduan dei horiek printzipioz
markatu desagertu behar dira hemen korrera. Bai, beste esakizun da, kontaktuzun duzun bezala, dei komertzialak egiten dituzten enpresa, lehenik eta behin jakinarazi beharko dute nor diren, deiaren helburua eta azkenik adostasuna balio gabetzeko edo aurka egiteko eskubidea baliatzeko aukera baita ere adierazi beharko dute, baina hor daude baita ere arazoa. Segertatzen da hori ez badute egiten, bai, esan alduzu, hau legez kontrakoa da, eta ez deitu gehiago. Eta hala ere, deitzen badute gehiago, eta beste gauza bat, zuk ez duzula kontatu, call centerrak, pertsonak, eta ja gaur egun makinak egiten dituzte. Claro. Eta baita ere hor, adimen artifiziala sartu da, eta oso fuerte, hau da. Bueno, ez pentsain beste. Hau da, baina dena den egia da honekin, legeak esaten duen bezala identifikazio argia egon behar da, eta beste partetik, suposatzen dut, gure eskubidea izango dela ere, esateko, nire datuak nondik hartu dituzu. Eta erantzuna, espero dut argia izango dela. Hau da, zu izan zinelako, me lo invento, Vodafoneko bezeroa duela 7 hilabete. Orduan, Vodafonen izenean deitzen dugu. Vale, ondo. Hori ez... Kontua da hori horrela gertatu behar dela. Hori ez bada horrela gertatzen, legez kanpoko kontuei buruz hitz egiten dugu. Claro, gero hau salatzea eta limitatzea normalean datu bat emango dizut, kasu honetan datuak okuk ekartzen du kontsumitzaile eta erabiltzaileen erakundeak salatu duenez, merkataritza deien eureko 33ak, hau da, batetik 3 bakarrik identifika daiteke. Hori ja esaten du guztia. Bai, hori nahiko... Batetik 3, irutik bat. Batetik 3 oso da zaila izango zen. Nahiko datu argiak dira eta ez oso onak kasu honetan. Orduan, bueno. Espero dugu arazo hau horrela konpontzea. Ni pertsonak ez daukat fede asko, baina bueno, ikusiko dugu. Hau komentatu eta momentua da, momentu honetan, ez delako hau da momentua eta ez beste bat. Hau da momentua Europar Batasunaren berriak kontatzeko. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Gaur Europar Batasunaren berria datuei buruz hitz egingo dugu, baina ez datu pertsonalei buruz, baizik eta beste motatako datuei buruz. Europako Parlamentuak eta Kontseiluak datuen lege berri bat onartzea erabaki dutelako informazioaren esklusibotasunarekin amaitzea bilatzen duena. Asmo handiko legeria horren ondorioz, enpresek erabiltzaileen sarbide datuak lehiakideekin partekatu beharko dituzte. Legearen neurri nagusia da erabiltzaileek beren datuak beste enpresa batzuetara eraman ahal izatea, baina baita saldu ondoko zerbitzuetara ere, ala nola auto bat tailerez ofizial batean konpontzea. Gainera, legeak bidezkoak diren kontratuen bete beharrak esartzen ditu, abusuzko klausulak saiesteko. Halaber, erakunde publikoek larrialdietan edo agindu judizial baten bidez datu pribatuetara sartzeko eskaera egin ahal izango dute. Zerbitzuen arteko elkar parkatu. Itzau, ojo, interoperabilidad. Dela itza. Elkar eragingarritasuna. Elkar eragingarritasuna, ojo, funtsezkoa izango da legea betetzeko bereziki konpongarritasunari eta zerbitzu teknikoari dagokiono ez. Hor dago laburpena. Zer esan nahi du movida hau orokorrean? Pertsonalak ez diren datuak, hau da, ez dela nire izena, nire nan zenbakia, baizik eta adibidez, erosi dudan produktu baten ezaugarriak edo zerbitzu baten datu teknikoak. Datu teknikoak orokorrean partekatzea. Batetik bestera partekatzea. Egia da ere, merkataritza sekretuen eta jabetza intelektualeko eskubideen babesa bermatzen dela lege proiektu honetan, baina ez dela honen helburua enpresak daturik gabe geratzea, baina
Bai, beren helburua zu batez ere enpresa baten ekosistema barruan ez geratzea eta noski beraien zerbitzuak bakarrik kontratatzeko aukera izatea. Hori asko gertatzen da, normalean produktu teknologiko oso garrantzitsu bat, ez dut markak aipatuko, baina bueno, imaginatu alduzu zen markak eta zen modelo eta ze gauza, kotxeren kontua zu adibidez kontatu duzu, eta kasu hauetan kotxea konpondu edo mantenimendua edo zein gauza egin nahi duzunean zure gailuan, aparatuan, tresnan eta baier esan duzun bezala ez ofizial edo marka ez duena kontrolatzen aurkitu nahi baduzu, momentu horretan esaten dizute, arazoak, nik ez daukat informazio nahiko horrelako zerbitzua emateko. Eta noski, markarengan edo enpresarengan juten badut horrelako informazioa lortzeko, erantzuna ez izango da. Orduan, lege horrekin horrelako eskubidea jorratu nahi dituzte. Bueno, printzipioz nahiko interesgarria batez ere kontatu duguna. Elkar nola zen hitzori? Elkar eragingarritasuna. Bai, administrazio publikoan portzierto ere, nahiko erabiltzen ari den mekanismo teorikoki, bai, hori egia da ere, baina bueno, guztion interesarako den baliabide bat, hori, datu horiek guztion eskuetan edo behar dituzten erakunden eta enpresen eskuetan izateko. Hala ere pentsazazue lege hau ez dugula bihar ikusiko, hau da legea 20 hilabete igaro ondoren indarrean jartza espero da, amaitu eta formalki onartu ondoren eta hori ja bi urte emango dizki enpresei eskakizun berrietara egokitzeko. Orduan, 2026 garren urtean agian izango dugu eskubide hau. Luzerako denbora eman. Luzerako doa. Eta hau guztia kontatuta uste dut momentua dela kontatzeko eta irakurtzeko berri askarrak. Berri askarrak, sarean zehar. Gure lehenengo berri askarra Borja bada Eurodigitala. Europako batzordeak Eurodigitala nolako izango den azaltzen duen lehen lege esparrua proposatu du. Bankoak badakizu horren guztiaren erdian daudela, alde batetik behartuta egongo dira Eurodigitalerako sarbidea ematera, baina beste alde batetik haien papera murriztu egingo da, ez baitira beharrezkoak haien existentziarako. Izan ere Eurodigitala posta bulego batetik edo diru zorro digitalak eskaintzen dituzten beste erakunde publiko batzuetatik sartu ahal izango da. Asmoa da herritar orok Eurodigitalak dituen diru zorro bat doan eskuratu ahal izatea aurre ordainketako txartela erosten duena bezala. Batzordeak defendatzen duenez Eurodigitalak ordainketa egiteko aukera emango du txartelarekin ordaintzen dugunean, baino datu pertsonal gutxiago transmitituz. Eurodigitalaren ideia mugikorrik gabe ordaindu ahal izatea, baina baita interneteko konexiorik izan gabe ere. Esaten du, hau ez da anaia handiaren proiektuak. Myred McGuinness, finantza egonkortasuneko, finantza zerbitzuetako eta kapital merkatuen batasuneko komisarioak. Ez dut ulertu zen Eurodigitala oraindik. Orduan, erabilera praktiko bat topatzen dugunean komentatuko dugu. Eta bigarren berria Amazon buruz hitz egitera bideratzen digu. Bai, Estatu Batuetako merkataritza batzorde federalak Jeff Bezosek sortutako konpainia aipatu du berriro, orain honetan bezeroak Amazon Prime arpidetzera bultzatzeko praktika engainagarriak erabiltzeagatik. Erakundea ziur dago Amazonen kontsumitzaile Estatu Batuarrak babesteko legea hautsi duela hainbat urtetan. Testuak, zuzena, eta sendoa Amazoni leporatzen dio erabiltzaile interfasean diseinu manipulatzaileak edo engainagarriak erabiltzeagatik patroi ilunak izenekoak bezeroak engainatzeko eta Prime berritza automatikoko arpidetzan izena emateko. Sorpresa inorentzako berri honetan.
Eta eskena Espainiako gobernuak audioaren sektorea bultzatu nahi du 160 milioi eurorekin. Diru freskoa, Espainiako gobernuak espazio audio programa abiarazi du gaztelaniazko eta Espainiako beste hizkuntza batzuetako audio industria sustatzeko eta nazioartera zabaltzeko. Zuk esan duzun bezala 160 milioi euroko inbertsioarekin laguntza horiek Europako funtzen barruan sartzen dira eta podcastetara, ez ezik audioliburuetara, beste audio formatu batzuetara eta musikaren sektorera ere bideratzen dira. Zinemarekin alderatuta adibidez finantzaketa txikiagoa bada, audioaren ekosistema osoa indartu nahi delako edukiak sortzetik hasi eta ekoizpenak monetizatzeraino. Espainiako erabiltzaileen 40% podcast entzuten dituzte azkenengo datuak hartuta eta gobernuak espero du industria hori sendotzea eta herrialdeko kultura industriaren beste zutabe bat izatea. Susmatzen dut, prestamo bidez egingo dutela, orduan, diru laguntza, ez dakit hainbeste diru laguntza den, baina... Diru laguntza bada apuntatu gara, ez? Ez que, claro, bueltatu behar ez bada, bueno, baina ez uste dut bueltatu behar dela dirua, así que... Ema eguzu dirua, Pedro. Mesedes, boskatu. Bueno, ez egin hori de kampainan gaudela. Titulol. Eta elkarrizketara sartu baino lehen, geratzen zaigu programa honen azken ataltxo txikia berrien atalen barruan, dela Titulol. Ni ja ez dakit zeri buruz hitz egingo dugun, mugikorra lurrera ez badoa, ez dakit zeri buruz hitz egingo dugun, orduan Borja hemen zurea hitza. Bai, kasu honetan, Titulol honetan pizka bat bidai egingo dugu Iranera. Vale, zergatik edo zertarako? Iraneko agentzia Tasmin esaten du herrialde honek aurkeztu duela bere lehenengo prozesador kuantikoa edo algoritmo kuantikoen lehen prozesadore bat. Itsaszientzia teknologietako Imam Khomeini unibertsitatea garatutako osagai teknologikoa, ontzien detekzioa hobetuko duena. Eta baita ere argazki batekin zetorren berri horrek. Bai. Ustezko prozesadore kuantikoen aurkezpena, joan den astean egin zen Nosguar irian, Manzandan probintziak, Habibola Sayari kontraalmirantea, Irango Errepublika Islamikoaren armadako koordinatzaile ondokoa, dispositiboa eskuetan zuela, argazkiak atera zizkioten, eta hor ikusi zuten bere benetako esentzia bat. Erositako produkto Amazonen 600 euro kostatzen dituena. Vale, orduan aurkezpena egin zenean... Hau da, hori pasatu zen Twitterren ARM garatzeko plaka bat zen, eta Amazonen erosi alduzula $289 truke. $289 Ze ondo, aurkezten dugula kontu bat ez dela erreala, baina, bueno, gutxi gora bera ikusteko edo ikustarazteko badagoela, edo zin gauza jartzen dugu, ez da inoiz gertatu, ez da inoiz gertatu. En fin, oraino urtea, denboraldiaren azken titulola, Borja, gera zaitez hemen geratzen zaigulako zure aukera kontatzea, baina bitartean Euskal Jak Kongresura joango gara, Josean Koretekin hitz egiteko Kongresuari buruz eta Binary Diffin buruz.